jolasteko lehiaketan. Hauek dira taldeak. Euskal Herria, Jon Leiza eta Xabi. Oia Gorrak, Julen Arakuez eta Iasu. Lehenbiziko froga laukien dorrea. Ahalik eta kubo gehien jarri behar dira bat bestearen gainean 40 segundotan. Bat, bi, ja! Hiru, bi, bat, ja! Eta irabazleak Euskal Herria! Bigarren froga, paperezko pilota kubo barrenean sartzea. 40 segundotan. Bat, bi, ja! Eta irabazleak